Gernika legez, memoria demokratikoaren erreferente bihurtuko da irailean, indarrean jarriko den arau berriak jasoko duen lekuen zerrendan sartuko dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletxetik. Gernika Lumo legez beraz, memoria demokratikoaren erreferente berri bihurtuko da. Foru herria kongresuak onartzeko arauak jasoko dituen lekuen zerrendan sartuko dela jakinarazi dute, eta zerrenda hori datorren irailean jarriko dela indarrean. Espainiako beste leku batzuekin bat egingo duela azpimarratu dute, hala nola Erorien Aranarekin edo Donostiako Lakumbre jauregiarekin, eta helburua honakoa dela aipatu dute. 1926ko uztaileko estatu kolpearen, gerra zibilaren eta frankismoaren ondorioz, herritarren aurkako errepresioari eta indarkeriari lotutako gertakari bereziki garrantzitsuak gertatu ziren espazio ikiezinak, parajeak edo kultura ondare immaterialak gogoratzea. Hain zuzen ere, balio demokratikoak berreskuratzeko eta sendotzeko borroka aurrera eramateko. Herriak balio simboliko sakona duela esan duten, balio demokratikoaren defentsan, eta 1927ko bombardak eta basakeriaren oroitzapen iraunkorra bihurtu zela aipatu dute. Demokrazia iritsi zenetik, Gernika bakearen eta biktima errugabeen sufrimenduaren erreferente bihurtu baita. Nola nahi ere, horiek deklaratzeko eskumena memoria demokratikoaren estatu idazkaritzak izango duela azpimarratu dute.